González Dekorazioa, 80 urtetik gora Busturialdean konfidantzazko enpresa izaten. González Dekorazioan interiorismoa, dekorazioa eta barne diseinua lantzen ditugu. Estatu mailako altzari hornitzaile onenekin egiten dugu lan. González Dekorazioan gogoratu, altzari ez gain, etxebizitza proiektuak egiten ditugu, baita erreformak, barne diseinua, dekorazioa eta interiorismoa. González Dekorazioan proiektu bakoitza erronka bat da guretzat. San Juan kalea 11, Gernika Lumon, González Dekorazioa. Gernika Lumoko jaietarako prest gauz, Andra Mari jaietako bezpera da, hau da, bezpera da eguna. Elai alai dantza taldeko kidek hartu dabe pregoilari lana oren honetan eta euren hitzen ostean, heldu da alkatearen pregoiaren unea. Horren ostean, herritar askok itxaroten ebe momentu iritsi da, jaitxiera ospetsua. Pilo bat lagun batu dira, hori zuzenan ikusteko, batzuk argazkiak eta bideoak egiten, eta beste batzuk bitartean biribilketan parte hartzen. Musika be ez da falta izan, Makasaga musika taldearen eta adizkideak txarangaren eskutik. Tradizioaren beste protagonista batzuk be kalera irten dira, erraldoiak. Herriaren ondaretan hortasunaren parte diran pertsonaia hauek Gernikarruk bitaldeak antolatuta egindabe jaitxiera. Foru plazan egindako dantza emanaldiagaz bukatu da jaitxiera hau. Izan be, hortik aurrera kuadrilla eta familia ezberdinek jaiekaz gozatzeko eta elkarregaz ondo pasatzeko unea izan dabe. Kontzertu ezberdinak ikusteko eta gozatzeko edo tabernaz taberna joateko zein barrakak edo bakotsak nahi dauen jaiekitaldia burutzeko. Horrela, jaigirua, tradizioa eta herritarren parte hartzea batu dau. Beti be, errespetuz eta guztion ongizatea kontuan hartuta. Baina ardurien bestekoa da, sentitzen dugu horiek Gernikar moduen. Horako aukerak ez dire sarri ukiken eta. Noiz eta gure 89. urte hurrenien. 100. orobilagoa izango zan, baina horra heltzeko be, 27, 76, 89 urte be, bete egin behar dire. Beraz, hemen gauz emon jakun aukerie galdu barik. 1927 herritik eta herrizentzat dantzan zenbat herritar, zenbat belaunaldi geurieri eusten. Gure oiturei, gure hizkuntzieri eta gure kulturieri. Bide hau ez dugu bakarrik egin. Gernikeko hainbat musikari eta elkarte eukidoguz bide lagun. Beraz, omenaldi txiki hau zuentzat bada. Eta zelan ez, konbidatuko da zauzien eno. Zer izango ditzak egin Gernik eta Gernikarri bani. Gernikeko bihotzien, pasikikuen, bizirik gure dugun lekuen. Jarriko dugu. Horretzeko, egin egin Inon, zan, zen gaztea. Gantzan edo hasi barri. Gantzazale trebe, zen galdar. Eska, mutile dokuil. Kapo direktori zakinak, zein gertoko entzat. Inoko berezkitari barik. Etorri eta lakuntan ere bat topatuko duzu ebertan.
eta Bilurbari. Zergita garbi ditugu. Eraikitzaile. Ez badakizu egoten, ez etorri. Gogoateko guzti bai, honetan egunetan gure artean dantzatu nahi eta ezin dabenak. Ezarka esku bat zuentzako. Eta dantzatu euskera. Hori da garantzaitzeko erarik eder eta autentikoena. Ondarraldi guztizenarekin gu geurera. Eta ezaera batekin dago duen. Dantzatzen baino ez da inoizilko. Eta ungarrikarra, argiera putzlogu bizitzeko go itzela deko gule. Gora gertike, gora gertikarra, agora herraiara. González Dekorazioa, 80 urtetik gora Busturialdean konfidantzazko enpresa izaten. González Dekorazioan interiorismoa, dekorazioa eta barne diseinua lantzen ditugu. Estatu mailako altzari hornitzaile onenekin egiten dugu lan. González Dekorazioan gogoratu, altzari ez gain, etxebizitza proiektuak egiten ditugu, baita erreformak, barne diseinua, dekorazioa eta interiorismoa. González Dekorazioan proiektu bakoitza erronka bat da guretzat. San Juan kalea 11, Gernika Lumon, González Dekorazioa.
González Dekorazioa, 80 urtetik gora Busturialdean konfidantzazko enpresa izaten. González Dekorazioan interiorismoa, dekorazioa eta barne diseinua lantzen ditugu. Estatu mailako altzari hornitzaile onenekin egiten dugu lan. González Dekorazioan gogoratu, altzari ez gain, etxebizitza proiektuak egiten ditugu, baita erreformak, barne diseinua, dekorazioa eta interiorismoa. González Dekorazioan proiektu bakoitza erronka bat da guretzat. San Juan kalea 11, Gernika Lumon, González Dekorazioa. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.